Betion telelaguntza zerbitzuak 10 urte bete ditu, tira gero eta nagusiagoa den gure gizarte honetan halako tresnak garrantzitsuak dira, baina galdera da nola funtzionatzen dute. Zerbitzuko gizarte langilea den Leire Tamara Ordorika da gaur gurean eta honena berari galdetzea funtzionamenduaren inguruan. Leire, ongi etorri. Kaixo. Tira, 10 urte, honezkero, bada ibilbidetxo bat, zer nolako bilakaera izan du zerbitzuak hasi zenetik eta 10 urte hauek. Bai, erabiltzaileak asko igo dira eta azkenean gero eta gehiago eskatzen dagoen zerbitzua da. Asko aldatu da 2011tik hona. Azkenean teknologia eta arreta zerbitzua asko aldatu dau, bai jarraipenetik hasita eta bai zerbitzuko teknologiarekin jarraituz. Bai, teknologia ere hobetuko zen, 10 urteotan berehala ikusiko dugu hori. Gure eskualdean, Debagoienean, zenbat erabiltzaile ditu, badaukagu datua? Bai, erabiltzaile gehienak Bizkaiko aldean dauz, baina gero Gipuzkoan asko daude, eta 130aren inguruko erabiltzaileak hemen daude. Zazpiehun da 750 baino gehiago daude, bai. Eta gehiengoak azkenean emakumeak dira. Emakumeak. Bai. Tira, nori zuzendutako zerbitzua den? Ze askotan lotzen dugu adinarekin, baino ez bakarrik pertsona nagusiendako, ezta? Ez, azkenean beti pentsatzen dugu zerbitzua pertsona nagusiei zuzenduta dagoala, baina perfila normala da, hori okitea, baina asko aldatu da. Gaur egun zerbitzua bere etxean edozein motako arriskua daukan pertsona batek eskatu aldau. Bai osasunaren arazo bategatik, edo bai tratu txar egoera bat bizi daualako, edo buruz berako pentsamenduak daukalako baita ere, beraz perfila asko aldatu da, eta 30 urte bitartean eta 65 tarte honetan, gero eta erabiltzaile asko ditugu. Legeak esaten dau, zerbitzu haukin aldauela, 65 urtetik gorako pertsonak, baina bakarrik bizi direnak, 65 urtetik gorakoak, baina menpekotasun aukinda, eta gero ezgaitasunen bat edo, menpekotasunarekin onartuta. Zer gertatzen da, perfila hauek betetzeren ez diranean, pertsona horrek bere gizarte langilearekin udaletxean hitzordu bat eskatu behar dau, berak txosten bat betetzeko. Baina eskatu lehik ez zerbitzua. Bai, arazo gabe gainera, eta gero eta gehiago eskatzen dago esaten dizudaren. Aipatu duzu nola eskatu dezaketen batzuek, baina tira, zeintzuk dira bide ohikoenak? Nora jo beharko genuke interesatuta egon ezkero? Udaletxera, gizarte langilearekin hitzordu bat eukinda, edo baita ere interneten bidez trebetasuna baldin badaukagu, web orriaren bitartez, era digitalean eskatu alda. Leire, eta tramitazio handia egin behar da eskaera egiteko? Ez. Eskaera horri modeloa bete behar da, horre web horrean ikusi daiteke, eta gero baita ere udaletxean bertan ebentanian zerbitzuaren eskaera horria baita ere hartu alda. Hori, medikuaren txostenarekin betetzeaz, listo. Eta perfilaz betetzen baldin bada, gizarte langilearen txostena. Ados, esan dugu, 10 urteotan ibilbide bat egin duela, telelaguntza zerbitzu honek, eta teknologia aldetik eta asko garatu dela. Ekarri dizkiguzu hemen hainbat gailu, eta nahiko nuke jakin zelan funtzionatzen duen, edo ze zerbitzu mota lortu dezakegun behin eskaera eginda. Adibidez, etxean, lehenengo gauza da, ipintzea, esaiguzu, nola du izena? Terminala hau da, terminal bat jarri behar da. zulo hauek baltabosa da eta soinua superpotentea da eta etxe guztitik entzuten da. Gero, botoi gorri hau laguntza eskatzeko baita ere balio dau, eta gero botoi berdea laguntza ezeztatzeko. Eta gero botoi horia, teknikaria konfigurazioa egiteko balio dau eta etxean ez du zertarako balio. Beraz, etxean jarriko genuke lehenengo eta behin terminal hori. Horrez aparte, eta danok ezagutzen dugu, lepotik zintzilik eramaten den beste gailu hori, hemen ekan duzuna ere, lepotik zintzilik zein eskumuturrean eraman daitekena, ez da? Zertarako da? Hori da, hau emanda distantzia modukoa da, etxeko edozein lekutan, medaia jarrita eraman behar da, bestela ez da bezertarako balio, eta edozein gelatan, botoia sakatzerakoan, abisua ematen diogu terminalari. Eta gero terminalaren bitartez, zentralarekin kontaktuan jartzen dira, eta nire lankideare batekin bertatik hitz egingo dau. Ados.
Gero daukagu ordulari itxura daukan beste gailu hori. Hori zertarako da, Leire? Bueno, guk erorketa pultzera ditzen dugu eta konortea galtzen da benentzat jartzen dugu. Bai, igual osasun patologia bat daukalako eta hau lurrera jausterakoan beraren kabuz laguntza eskatzen dau zentralera botoia sakatu beharrean. Ez dut esan, baina medaia eta erloju hau dutxan sartu alda. Guk beti esaten dugu sartu aldala, baina beharrezkoa da dutxan sistema hauek eramatea. Zalantzari gabe, ulertzen dut, nik konortea galduko banu eta pultsera hori edo ordulari hori jarrita eukiko banu, berehala nonbaiten alerta batek joko lukela. Bai, zentral nagusia Bilbon dago eta 4 segundutan terminalaren bitartez kontaktuan egongo gara erabiltzaile horrekin. Ados, eta gero daukazu, lepotik eraman behar den beste gailu bat, hau handiagoa, zertarako da? Bai, azkenean medaia eta gainontzeko teknologia etxe barruan erabiltzeko da. Baina, klaro, hemen Euskadin, baserri asko ditugu, edo leku diseminado asko ditugu, eta pertsona horientzat dispositibo hau jartzen diegu. Bateriarekin funtzionetan dau, eta igual pertsona hori hortuan jauzi baldin bada, edo leku isolatu batetik joaten baldin bada, botoia sakatzen dabe, eta bizua zentralean sartzen da. Eta dispositibo honen bitartez, pertsonarekin kontaktuan egongo gara, laguntza bertan emateko, azkenean baita ere geolokalizadoren moduko bat da, eta radio horren barruan laguntza bidaliko genuen. Bai, eta esan behar da zuzeneko arreta dela, eta lanean zaretela, eta arreta emateko prestaudetela, asteko 7 egunetan, eta urteko 365 egunetan, ez da hori ere garrantzitsua. Bai, ze askotan pentsatzen dugu igual gabaz jausten bagara, edo larrialdiren bat edo baldin badaukagu, ez dela hor inor egongo guri laguntzeko, eta hori ez da holan. Azkenean 150 baino langile gehiago daude bertan, erabiltzaile guztiak laguntzeko, eta gabez edozein gauza izatekotan, hor egongo gara. Eta baina eskaera egiten dugunean, honek prezio badauka, hilean 4 euro kerrezpaldi banago. Hori da, eta hobariak badaude. Bai, hilean 4 euro ordaintzen dau pertsona bakoitzak, etxe horretan 2 pertsona baldin badaude 8 izango da, azkenean prezio individuala da, baina pentsioa edo ingreso minimoak baldin baditugu, 600 euro inguru baldin bada, pertsona horrek ez da bezairo ordainduko. Aztertu beharko litzateke, beraz, gizarte langilearen bitartez, hori da. Bakoitzaren egoera. Tira, eta nik orain daukat galdera bat, gure inguruan ere gertatu dalako, ez da, guk senideok nahi dugu olako zerbitzu bat gure lasaitasunerako, baino, pertsona horrek ez. Zelan jokatu behar dugu olakoetan? Edo askotan ematen den egoera bada, edo... Claro, bai, askotan ematen da eta gehienetan esango nuke. Azkenean beti pentsatzen dugu, beti telelaguntza zerbitzua pertsona nagusientzat dela, estigmatuta dago pizka bat, ez da? Igual medaia eramaten badot menpekotasuna dekot, beharra dekot, edo igual torpeago naz. Beraz, klaro, pentsamendu hori izan da, beti esaten dabe, nik zerbitzu hori ez dut behar, ez nahi izan nagusi, edo ez dut inoiz larrialdirik euki, beraz, zertarako behar dut. Guk beti esaten dugu, azkenean larrialdiak ez dute inoiz abizua ematen. Eta hori bapatean gertatzen da, eta bakarrik ikusi genke hor etxean, eta txarto egonda, igual ez gara kapaz telefono hartzeko eta deitzeko. Azkenean hori lasaitasuna ematen dio erabiltzaileari eta gero baita ere gainontzekoei. Eta beti esaten dugu, ez da inor molestetan, hor egongo gara danetarako, ez da bakarrik balio erorketetarako, baizik eta medikuarekin hitzordua baita ere hartzeko, edo larri nago, larri sentitzen naz, ez nago ondo, edo medikamendu hau hartzen dut eta beste hau hartzen dut ondo egingo nau, botoia sakatu alda, eta dei hori Osakidetzara pasatzen dugu kontraste hori egiteko. Ados eta beste egoera bat, Leire, badaukat, baina ez dut botoia sakatzen inorrez molestatzeko, hori ere ematen da, ez da? Aipatu duzu gainera. Asko, horregatik esaten dut beti rekalkatzen dugu, inkluso jarraipen deietan, ez da bala inor molestetan, hor gauzela laguntzeko, eta gabaz jausten bagara, abizua momentu eman. Zegero, erorketa horren ondorioak asko izan aldira. Eta laguntza momentuan eskatzen badugu, eta ez badugu itzaroten, hobi izango da. Zalantzari gabe, Leire informazio asko eman duzu, eta tira, ea behar dutenek entzun eta ikusten duten, eta eskaera ere egiten duten. Mila esker, Leire, nahi duzun erarte. Eskerrik asko.